Dr. D. Ewen Cameron, Dr. White modura ere ezaguna. Kanadako, Ameriketako eta munduko psikiatria asoziazioaren burua zen. Cameronen esperientzia eta sinesgarritasun zabala zela eta Alan Dullesek $1.000.000 bideratu zituen giza ekologiaren investigaziorako antolakundea bezalakoetatik. Cameronek gupida barik zuzendu zuen. Esperimentazioak Montrealeko hainbat lekutan burutu ziren. Gehien bat McGill Unibertsitatean, St. Mary's Hospitalean eta Allen Memorial Institutuan. Tirania psikiatrikoaren metodo konbentzionaletatik haratago, elektroshock, droga injekzio eta lobotomietatik haratago, Cameronek gidatze psikikoaren teknika landu zuen. Deus susmatzen ez zuten pazienteak drogek eraginiko koma egoera mantentzen zituen, hainbat asteetan zehar, eta elektroshock erregimena administratu. Kasko elektronikoak buruan ezarriak zituztelarik, audiomezuak errepikatuak bideratzen zizkieten abiadura aldakorrekin. Esplotazioa jasandako asko, aurrez abusoa jasandako umeak ziren. Orfanato sistema erromatar katolikoaren bidez maneiatua. Estatu Batuar Armadako teniente koronel izandakoa, Diaren gerra psikologikoaren dibisioan, Michael Aquino izango da gobernuak esponsorizaturiko azkenetako sadiko bat, hilaran. Aquino erritual nazi paganoekin obsesioa zuen genio eszentrikoak Set-en tenplua sortu zuen. Anton Laderen, Satanen elizaren adarra. Aquino armadaren eguneko zaintza presidio basearen eskandaloarekin lotua izan zen. Haur molestazioaren akusaziopean. Biktima gazteen gurasoen desgraziarako, kargu oro baliogabetuak izan ziren. Malcolm deituraz, Aquino, monarka esklauak sortzeko prestakuntza grabazioak landu zituela aipatu zen, eta bitartekari jardun zela ere gobernu militar inteligentzia eta hainbat erakunde kriminal eta talde okultoren artean esklabu monarken distribuzioa. Heinrich Müller zen Dr. Blue eta GOG ez izenak edo kode izenak erabiltzen zituen beste programatzaile garrantzitsu bat. MK Ultra edo MK Ultra errazez detektatua izateko, ziak bere subproiektuak azterketarako espezializazio arloetan banatu zituen unibertsitate, presondegi, laboratorio pribatu eta ospitaletan zehar. Eta nola ez ba, gobernuaren diru laguntza eta baimenak latz jaso zituzten.